Ekipo! Familia, etorri honea! Sartu! Joseba, zu, senarra Anabelena. Alaba Lide, Sokorro, zu zara ama. Bai. Nolakoa zen Anabel txikitan? Orain bezala. Nik ez dakit nolakoa den orain. Pues dan bezala. Bai. Dan bezala. Orain, zuk esaten zenun begirao, berdea da ez, hori txuria da. Bai. Bai. Eta txuria zen. Dana aurka, bai. Esan diate zu Zer? revoltosa zinela, edo zarela. Ni superformala naiz. Lotan nagonean. Hori da, atzekoak parra egiten dute. Joseba artista zer moduz aspaldiko. Ongi. Non ezagutu zenuen Anabel? Trikitak taldean elkartu ginen denak eta Han ezagutu zenuen. horrez, bai, Eta igeldon. Anabel ikusita momentu hortan, guain hemen petiko miten gaudela, Ja. zerbait sentitu altzen nuen esan zuen, ostra, bai neska guapa, bai neska jatorra, nik honekin, bai. Bai, noski hori segiduna, etzen da, ez? Edo segidun dago puntu Ah, ez hori, ez da? dakit. Bai. Hor fletxazo izan Nire zen. kasuan bai. Fletxazo izan Bai, zen. bai. Hitz batekin nola definituko zenuke? Ez dakit, nik irrango nuke indartsua dela da. Indartsua. Ez zaio bukatzen sekula bateria. Lide, zuzara laba, nolakoa da ama? Kuidao begira dela jartzen du, Beti dago laguntzeko presto, edo zer gauza. bai. Bai. Aserratzen zara batzutan? Bai. Eta zergatik aserratzen zara, ber esan niri. Horrela, hemen famili. Batzutan egiten nolako, pues lo que me apetece. Eta... Ah, claro. Eta zuk nola definituko zenuke hitz batekin zure ama? Langilea, oso langilea. Beitu langilea, oso langilea. Begira, joku txiki bat egingo dugu. Jakin dut ea nork ezagutzen du hobekio. Zein da bere kolore favoritoa? Nik beltza. Kolorea. Beltza. Zuk? Beltza. Beltza. Eta zuk? Urdina. Bale. Zein da gehien gustatzen zaion platera? Ni jarri dut dena zeren. Dena nire jarri. etxean denetatik jakin erakutsi dut. kamarari, jarriko dugu, horrela, dena. Joseba, zuk? Lasai. Arraina brasan. Arraia brasan, gauza erra da, Lide. Arraina. Berari galdetuko diogu. Bale, Vale, gero vale. platoan. Aizue, gauza bat, beira, deia bat egin behar dut tita batean, deia egin eta etorriko naiz, bale? Zuek ez mugitu, Venga, Zai. aio! Izaskun guapísima Arratsaldeon, zer modu zaude? Kaixo, arratsaldeon, oso ondo. Aizu, zu Agusen neska laguna zea, nolakoa da Agus etxean? Sentikorra da, etxea eta familia asko baloratzen dauena. Langilea oso zebera darama lan guztia, taldearena eta gero beste kanpoko lan guztionek arduratsua oso larrai batzutan. Eta, batzutan mimoso samarra izan behar da, ez? Mimosoa, Apurtxo bat bai. Begira ez duen espero, hori esango zenuenik. Eta boin nahi dut mesedez Izaskun egia esatera. Egunero trikitisa entzungo duzu. Aspertuta altzaude edo gustatzen zaizu benetan. Ez, printzipioz gustoko eta, berak jartzen dauen ilusio eta gogorrekin, da, askotan da igual da besti berriak erakutsi eta zer iruditzen jatzu hau eta besti, eta ez, gustora hartzen da. Eta hor nabil, saiak erakitzen, zeuze ikasten gauen, baina saia da. Esan Aguseri erakusteko, esan ongi erakutsiko izu, seguro. Ea kompetentzia sortzen dauen, hortxe. Izaskun, orain Agus, hortxe dakazu platoan, zuri begira, harrituta egongo da. Zer esango zenioke? Zerbait esan nahi duzu? Lehenengo animo asko proiektu honekin. Urte erreza ez da izaten ari hau eta biok oso lanpetuta egonga, baina laneko proiektua bezala pertsonalki baditugula proiektuak eta hortan jarriko gaula esperantza eta gogoa eta aurrera jarraitzea eta benetan sorte honon espero dut zietela bai Anabele eta bera bai. Izaskun guapísima, placer bat izan da, ongi segi! Aio! Venga, equipo, ema, neurra, venga! Socorro, ema, eutxo horreri, venga, aipa! Hori! Iepa, ema neurra! Socorro fuertixo, hori da!